zaio, eta zurrunbilo moduko batian sartzen da. 8 urtez ospitalaratze, desintoxikazio zentro eta psikiatrikoan ibili ostean, 30 urterekin berriz hasten da bizitzen, eta aurre egin beharko dio oraina onartu eta iragana ulertzeko borrokari. Eta borroka horretan kateatuta gelditzen da. Orduan hor bere txikitako oier lagunaren gana jotzen du, bere historia idazteko laguntza eskatuz. Oierrek baietz esaten dio, eta hori da nobelaren abiapuntua. Hortik aurrera, 2 ari narratibo daude. Bata, nobelaren idazketa prozesua bera da, hor gertatzen juten dianak eta hor dagoen pertsonaiaren garapena, eta bigarren ari narratiboa da, pertsonaiaren bizitzaren berreraikitzea